Kaixo lagunok, Alicia naiz, Jaikakoak, Korrikakoa. Nor da? Zein da? Kaixo Alicia! Korrikakoa! Irrikantu eta dantza egiteagatik! Biurrikeriak ere bai. Euskaraz eta alai. 34 urtez! Hori asko da, 7 baino gehiago. Iaia, infinitu, urteak beteta! Eta abentura bizi. Koloretako mundua maite dugulako! Ilargiraino eta buelta. Eta 8 piruelta! Bai. Zer? Zer? Kontxoli de Montri! Zer pasa da? Ez duzu sinistuko! Batik bai, kontatu! Guazen gure zirkura! Lengu zuengana! Bai! Polo! Guazen! Kontxo! Bai? Alicia! Zer? Pirritx, porrotx eta marimototx gure zirkuan? Hoxoa, gure zirkoa, zuen zirkoa da. Bai, kafe goxo-goxoa prestatuko diegu, gazta pixkate bai. Tardo txantxo bat. Gure kontu! Kaixo launak! Ongi etorri gure zirkura! Hementxe daude korrikako lagunak. 22. korrikak zuek omenduko zaituzte. Zuen ibilbide luzeagatik, euskaraz, konpromisoagatik eta ekinagatik. Gainera, batzuek euskara ikasi, besteok hobetu, eta horrela daramazu 34 urte luze euskaraz jarduten. Eta zuei esker, ume eta guraso askok euskararen hautua egin dute. Mila esker benetan. Munduak txorien kantuak behar ditu, baita herrien hizkuntzak ere. Gure txorrotxioa euskara da. Eskerrik asko zuei, korrikako lagunei. Herriz herri, euskararentzat kabigoxoak sortzeagatik. Aizu pospolo, hau ere, ze kabi ederra. Bai. Gure zirku kabia. Alaia eta euskalduna. Sentitu, pentsatu eta... Hitzekin! Denok korrikarekin! Tipitapa, tipitapa!